Atxaldeon, 6ak badia eta honekin otsaileko plenoi hasiera emango jou. Hasiera modu ezoiko batean nahiko nuke, ze egia azkeneko hilabetetan ez, baina urte askotan, horko aulki batean Miguel Lujanbio gurekin egon da plenotan urte askotan zehar gu akonpainatzen, ez plenotan bakarrik, garai bat ere egontzan urte askotakoa batzorde guztitan astero gurekin egoten zana beti proposamenak ekartzen, aurreko astean utzi gintun, recuerdo bat hemendikan, hainbeste pleno bizitu izan dituen pertsonari, hemendikan ere gogorazpen mezu bat eta elkartasuna bere familiai, bere zuzenen adierazi genien, baina hemendik ere nolait ere kontutan izatea beha ere. Honekin hasiera emango jou otsaileko plenoai, aurreko akta daukagu onartzeko, aktakin zerbait, ados. Bigarren puntura pasako ga, orduan, dekretuen berri ematea da, hilabetero ekartzen dugun bezala, 2025eko 2016 dekretu zenbatetik, nik esango nuke gaizki da hola, 2026 izango da, 2026 dekretu, 2016 dekretu zenbakitik, 2026 359 dekretu zenbakira, zerrenda pasatzeizu zuen eskura jarri da beti bezala, ez dakit dekretura baten inguruan, galderariko zerbait baute dan, ez aurrea. Hirugarren puntua berri ematen bat da, likidazio dekretuak egin dira azken asteetan, eta horien berri emate bat, otsailaren 19ko antolakuntza batzordean kontu hartzaileak berri emate hau eta informazio guztia emantzun. Labur biltzearren, aipatu foru arauak esaten dugun bezala, epealdi jakin batian finantza eta aurrekontuen inguruko berri emate bat edo informazioa eman behar da, kasu honetan 2025ko likidazioan inguruko informazioa da eman dana. Esan, datu potolonak edo aipatzeko, 2025ean, 2024ekin konparatuz, 17,2 gehiagoko gastua izan da. Eta gastu hau gehien bat dator, inbertsiotan gehiago jeketu dalako, ze aurreikusi genuna, 2025eko aurrekontuan aurreikusitakoa, baino gastu arrunt gutxiago edo txikiagoa izan da. Orduan, sarreretan ere, diru sarreretan ere igoera bat izan da, eta igoera hori 1,8koa izan da, batetik, tasa eta zerga bidez gehiago jaso degulako, eta bestetik, 2025ean aurre ikustezana, baino gehiago jaso dalako foru funtsetik, ez? 795.000 euro gehiago, hau azken asteetan ere, albistetan eta Finantzen Kontseiluak ere berri eman dunean ere aipatu da, ez? Gehiago rekaudatu dela, orduan instituzioetara diru gehiago iritsi dela. Orduan, aurre ikusi gabe genitun sarrera hauek edo egiten dute, gerakin bat izatea, eta gerakin honek albidetuko duna da, inbertsiorako gaitasun handiago bat izatea. Gerakinari dagokionez, eta hau izaten da datu bat beti ere interpretazio desberdinak egiten diana, edo gina izaten dianak, datu orokorrean esan dezakegu 22.900.000ko gerakin badaukagula, honek esan nahi du 22.900.000 destinori gabe daudela, askotan esaten da bezala, ez. Inondik inoa ez. 22.900.000-dik 14.000.000 ja badialako hasitak dauden edo aste ardi joazten proiektu eta egitasmoatarako, 160 2025ean ja hasita daude eta beste 40 orain 26ean hasiko deu. Gero hor kontuantzaileak ere kontingentziarako kopuru bat ere badu, 22.000.000-etik 2.900.000 dela Galarretako sistema orokorra eta Galarreta 06 eremuaren garapenerako, eta gero, gogoratu ere, inbertsio funts bat ere badukagula etorkizunera, datozen inbertsioi aurre egiteko 2.900.000 dela, eta aurre ikusten ditugula, landareko instalazioak berritzea, eta baita hemen Lizeagako eremuan, lurrazpiko parkina eta kultur ekipamendu berriarentzat, hor badakizu, handala urte batzuk edo ekitaldi batzuk inbertsio funts bat sortu genula, etorkizunerako gaitasun hori eukializateko. Laburpen honekin zein dan likidazioaren emaitza, nolabait ere 2.200.000 euroko
positiboan edo bukatzen degula 2025 urtea, eta hau esan bezala, etorkizunean etorriko dian, inbertsiotan erabilgarri izango liake. Ekitaldi hontan, aurreko plenotan eta beste batzordetan eta aipatu izan dugu, 2026 eta 2027 begira egonkortasun legeak nolabait ere gastu araua indarrean jartzen digu, honek nolabait behartzen gaitu gastu maila mantentzera, 2025ean eduki dugun gastu maila mantendu behar dugu 26 eta 27ean 103ko igoerarekin bakarrik, eta hau da, askotan aipatu den bezala, Espainiar estatutik datorkigun egonkortasun legea. Bai, hori pixka bat, kontu hartzaileak nolabait eman zituen azalpenen laburpen bat, 2025ko aurrekontuan likidazioai dagokionez. Ez dakit galderaitan, zerbait aipatzeko, esateko, EAJ, Mikel? Bai, arratsaldeon. Galdetu nahi nuke, genuke, diru erabilgarri horren kopuruatik, 2,2, arau gastuaren araudi horrekin zenbat jakin daiteken zenbat inbertitu daiteken. Zakit osoa den, edo gastu arauakin izingo da ezer inbertitu, edo dena, edo jakin badaiteke. Bai, hor urtero egiten da prozedura izaten da, zuen berri ematen da likidazioarena, eta gero aldaketa egiten da kontu ezan. Aurrekontuan aldaketa bat egiten da, normalian apirilean edo egiten dugu gerakin hau txertatzeko edo. Bai, kasu honetan gastu arauak mugatu egiten digunez, ez digunez uzten, hau hobeto landu behar dugun kontu bat bada, baina etorkizunean dauden inbertsio funts horri gehitzeko balio dezake gerakin positibo honek. Alegia, kultura ekipamendua eta lurrazpiko parkina ere epe laburrean datozen inbertsio handiak dira eta egitasmo handiak dira, eta honek egiten diguna da, inbertsio horiei eta egitasmo eta proiektu horiei erantzuteko kapazitatea handiagoa ematen digu. Honek albidetzen dulako etorkizun batean, udalak eskatu beharko duen mailegua gutxiago izatea. Eta inbertsio funtsa, orain dela ekitaldi batzuk inbertsio funtsa sortu genunean, helburu horrekin zen. Pixkanaka ere, udala baldintza hobeagotan jartzea, olako proiektuei erantzun ahal izateko. Eta kasu honetan, aztertu beharko duguna, hau berri emate bada, eta likidazioaren datuak dira, aurrekontua berriz ere ondo aztertu, eta ikusarko dugu ze aukera dauden, baina hipotesietako eta aukera nagusienetako hori izan daiteke, etorkizuneko proiektu horiei erantzuteko erabiltza. Beste. Berriz hasi behar ditordun. Laugarren puntua da, hasieratik hasiko naiz, kontu hartzaileak ere eragozpen oharrak egiten ditu. Bai, eragozpen ohar hauek likidazioan berri ematen danean eta aurrekontuen berri ematen danean maiztasunez egiten dituen kontuak dira. Hemen 5 daude, 3 pertsonalarekin zerikusia dutenak eta urtero ekartzen ditugunak ere dira. Bat, udalekutarako begiralen kontratazioa dagokiena da, ze begiralen kontratazioak, begirale hauek ez ditugu lanpostuen zerrendan sartuta, baina hemen apostu egiten da begirale hauek udaletik kontratatzeko, eta orain dela urte batzuk ere kulturetxea eta liburutegia udaran arratsaletan irikitzeko egintzan apostuagatik ere, hor ere pertsonalak egon behar du lanean, bere hortan ez daude lanpostuen zerrendan jasota, baina zerbitzu hori ematen dugu, ez? Eta hori da aipatzen dianak.
eta gero bi kontratazio dagokie, bata bada landaguneko bidez bide garraio zerbitzoi dagokiona, 2025an ampliazio txiki bat eginda, espedientia izepaidetu gabe, baina ja 2026erako zuzendu da hori, eta gero beste da jangela sozialeko catering zerbitzua ere, horri ere soluzio bidean gaude, baina zerbitzua eman behar da, eta lehenesten duguna da jangela sozialeko zerbitzoi eman izatea. Hau ere berri emate bat, otsailean 19ko batzordean ere, ni baino zabalago esplikatu zuen kontu hartzaileak, ez da honen inguruan zerbait aipatzeko bada hon. Ez, bale. Aurre ingo dugu. Honekin bosgarren puntura pasako gea, eta 2026 eta 2027 ikasturteko tasen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena izango litzateke. Hemen ikasturteka funtzionatzen duten zerbitzuen tase eta hitz egiten nahi ga. Hemen sartzen dira musika eskola, kantuz musika eskola, kultur saileko ikastaroak egiten dianak, kiroldegitik egiten dian ikastaroak, udal euskaltegia, eta ereinozut ditun ikastaro haurzaintza eta frontoiaren tasak dira, proposatzen dana da, azken urtetan jarraituen irizpidearen arabera, KPI-aren igoera aplikatzea, abenduko datuaren arabera 2,9ko igoera izan dana. Hori da proposamena, ez dakit, Ereñozuko auzo udalarekin ere landu dana, eta beraiek ere onartu edo haula proposatzen dutela. Ez dakit zerbait da esateko honen inguruan. Bozkatzera pasako ga orduan. 2026 eta 2027 ikasturterako tasen ordenantza fiskala aldatzeko proposamenaren aldeko botuak. Hau batez, onartzen dira. Segarren puntuak ere antzeko donekin du zerikusia. Tasak izan berran prezio publikoen ordenantza fiskala aldatza izango litzateke. Kasu honetan, prezio publikoetan sartzen dian zerbitzua aurreskolako jangela eta jabetza eskolak izango liake. Hemen egiten dugun proposamena da aurreskolako jangelan KPI-aren igoera aplikatzea, 2,9koa lehen esan dugun irizpideari jarraituz, eta jabetze eskoletan ere azken urteetan egiten dugun moduan orduko euro bateko prezio publikoa mantentzea. Eta honen inguruan zerbait aipatzeko bada hon, zerbait esateko, ez, bozkatzera pasako gaur. 2026-2027 ikasturterako prezio publikoen ordenantza fiskala aldatzeko proposamenaren aldeko botuak. Hau ere, hau batez, onartzen da. Zazpigarren puntua, Urumea ikastolarekin 2026an zuzeneko diru laguntza hitzarmena onartzea da, eta Asierrek azalduko dugu. Labur batzordetan azaldu genuen bezala bai, Urumea ikastolakin lehen hezkuntzako ikasleak naturara hurbiltzeko eta euskara gaitasunean indartzeko, kurrikulum proiektuko euskara eta natura arrakalari aurre eginez egitasmoa aurkeztu zuten, eta egitasmo hau gauzatu alizateko diru laguntza ematea, hori da erabaki behar duguna. Aipatu 2026-2028ko diru laguntzen plan estrategikoan bertan dauden bigarren eta laugarren lerro estrategikoarekin bat egiten duela, eta hortan aipatzeati puntu batzu, hezkuntza berrikuntza, hezkuntza egitasmoa ezkietzaileak izan daitezen, euskararen ezagutza eta erabilera sustatzea aipatzen da, eta baita ere Euskal Herritik kanpoko herritar etorri berriak euskarara hurbil daitezen, sustapen hori egitea, erraztea, eta pausoiek ematen jarraitzea. Aipatzea baita ere, beste hitzarmen batzuekin bezala, diru laguntzaekin bezala, diru laguntzaren 175 onartutakoan emango zaiela, eta urtea bukatzen denean, ikasturtea bukatzen denean, 125 justifikazioarekin batera ordainduko zaiela, bai? Pixka bat hori batzordean sakonago azaldu genuen, zergatik, eta nola egiten den hitzarmen hau, eta zertarako batez ere, baina gaurkoan hemen pixka bat laburxo. Eskerrik asko, Asier, honen inguruan, zerbait aipatu nahi dan, ez? Zuzenean bozkatza pasako ga, orduan. Urumea ikastolarekin 2026an zuzeneko diru laguntza hitzarmena onartzaren aldeko botuak. Hau batez, onartzen da. 8. puntua, Erraniko Karobieta 03.3 jarduketaren xetasun azterlana dagokio, honi behin betiko onarpena ematea, eta Ainarak azalduko du. Kaixo, arratsaldean. Hernaniko Karobieta osoko izendatuta dauen K03.3 izena dekon eremurako egindako xetasun azterlana da.
hobeto ulertzeko zer emutaz berbetan gabizena, Buscando baserria dan eremuko azterlana da. Eta pixka gogoratzearren, landu dana hemen da, berez hasieran eraikigarritasuna 2 volumenetan planteatuta zauen, eta eurek ekarritako zehetasuna azterlan honetan guztize volumen baten planteatzen dabe. Batzordetik hasierako onarpena emozotzegon azaroan, dokumentoa publiko jarri zen, ez dago inongo kejarik alegaziorik, eta beraz hemen dokumentoa onartzea ekartzen dugu. Eskerrik asko, Ainara, ez daitu honen inguruan zerbait aipatzeko badagon. Elkarrekin Podemos, Jaione. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, nuestro grupo en comisión votó en contra de esta promoción, no obstante, en pleno nos vamos a abstener. Lo hacemos porque sabemos que este equipo de gobierno comparte nuestra filosofía de vivienda en alquiler social. También somos conscientes de que esta promoción se trata de terrenos privados y ahí el ayuntamiento no puede influir, pero volvemos a decir que consideramos que esto es un reflejo de décadas de malas políticas de vivienda. En Hernani todos los terrenos urbanizables, según el Departamento de Patrimonio, están en manos privadas, por lo que este ayuntamiento poco o nada puede incidir en cambiar a un modelo de vivienda social, de vivienda más social. Ez dakit beste norbaitek zerbait aipatu nahi duen. Ez? Bale, zuzenean bozkatzera pasako ga. Hernaniko Karobieta 03.3 jarduketaren xehetasun azterlanari behin betiko onarpena ematearen aldeko botuak. EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldea kontrako botuak. Ez dago kontrako boturik. Eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udaltaldearenak. Hortaz, onartua gelditzen da puntua. Mozioen puntura pasako ga, kasu honetan 9. puntuan mozio badaukagu, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztu duen mozioa, migratzaileen ezohiko regularizazioaren aldeko mozioa da. Mozio hau udaltaldeen desberdinen artean lantzen aritu da bozeramaile batzordean, baino hitza Elkarrekin Podemosi pasako diot, adierazteko beraien mozioarekin zer erabaki hartzen duten. Kaixo. Sí, vamos a presentar la moción y luego se pasa a votar. Moción de apoyo a la regularización extraordinaria de personas migrantes. El Ayuntamiento de Hernani manifiesta su apoyo expreso al proceso extraordinario de regularización de personas migrantes, reconociéndolo como una medida imprescindible de justicia social, dignidad humana y garantía de los derechos fundamentales. Esta medida atiende a una demanda histórica de organizaciones sociales, colectivos de migrantes, sindicatos y entidades defensoras de los derechos humanos que impulsaron una iniciativa legislativa popular respaldada por 700.000 firmas. El Ayuntamiento de Hernani insta a la Diputación Foral de Guipúzcoa, al Gobierno vasco y al resto de instituciones a apoyar y favorecer las medidas necesarias para que dicho proceso se desarrolle con la máxima celeridad y eficacia, garantizando trámites accesibles, transparentes, sencillos y con plena seguridad jurídica. El Ayuntamiento de Hernani solicita que la Diputación Foral de Guipúzcoa y el Gobierno vasco, en el marco de sus competencias, junto con las organizaciones sociales que trabajan en el ámbito de las migraciones y asilo, por ser amplias conocedoras de la problemática, que colaboren activamente, facilitando la acreditación y certificación del arraigo mediante los instrumentos administrativos disponibles, ayudando en el acceso efectivo al proceso de regularización. En forma kontu bat galdetuko. Hau da Elkarrekin Podemosek aurkeztu duen mozioa? Bestea da, ez? Ez da mozioa, Elkarrekin Podemosek aurkeztu duen mozioa. Hori utzi behar da mahai gainean eta hau irakurtzen dugu, ez? Formetan, kontua da, Elkarrekin Podemosek aurkeztu dula mozio bat, bozeramaileen batzordea egin dugu eta testu desberdinekin aritu ga lantzen, atzo alternatibo bat landu zen, eta orain irakurri dezuna alternatiboa da. Ez da Elkarrekin Podemosen mozioa. Da, mozio transakzional, ez da nola ditzen zaion, denen artean adostu ez, baino udaltalde desberdinen artean adostu deguna. Orduan, zuena formalki, gauzak formalki ondo egiteko, zuena mai gainean uzten dezuela ulertzen dut, gai zerrendan zegoen Elkarrekin Podemosen mozioa mai gainean gelditzen da, eta irakurri dana da, atzo bozeramaile batzordean landu zana. Bai, kokatzegea gainontzeko bozeramaileak, bai,
Bale, ronda irikiko dugu orduan. Itxoin ez dugu bukatu egin, orduan. Bale. Bukatuko hendik. Bale, orduan irakurketa konpartitua da, puntuak jarraituko ditxasok irakurtzen. Orduan orain, Hernaniko udalak erakunde guztiei eskatzen die pertsona migratuei arreta emateko zerbitzuak indartzeko eta pertsona hauen gizarteratzean laguntzen duten neurriak bultzatzeko, gizarte kohesioan lagunduz. 5. puntua, Hernaniko udalak berariaz gaitzesten ditu arrazakeria, xenofobia, gorroto diskurtsoak eta migrazioa kriminalizatzeko edozein modu. Giza eskubideen, berdintasunaren, kulturarteko bizikidetzaren eta haurren babesaren aldeko konpromisoa berretsiz. Eusko Jaurlaritzari eta Estatuko Gobernuari eskatzen die behar diren adostasunak bila ditzatela, indarrean dagoen atzerritartasun legea indargabetzea edo aldatzea aztertzeko. Akordio hauek Eusko Jaurlaritzari, Estatuko Gobernuari, migrazioen arloan eskumena duten erakunde guztiei eta dagozkien toki erakundei jakinarazteko konpromisoa hartzen du udalak. Oain, ronda irikiko dugu, gainontzeko udal taldek ere hitzartzeko, Euskal Sozialistak, Ricardo. Arratsalde on guztioi, mil esker. Antes de comenzar este pleno hemos solicitado a Elkarrekin Podemos que retirara la moción y que esperara al mes que viene a presentarla en aras de buscar el consenso, porque esta moción, que es la que se está presentando en Juntas Generales con algún pequeño matiz, se está trabajando en Juntas Generales y se está buscando ese consenso en un tema en el que todos los partidos creo que estamos de acuerdo y que además no va a modificar por tema de tiempos y por lo que se puede extender el proceso de regularización de migrantes. No creo que de aquí al mes que viene haya ninguna novedad. Por lo tanto, nosotros nos vamos a abstener en aras a buscar ese acuerdo, que creo que es muy posible si se le da un poco más de margen a esta moción. EAJ, Mikel. Ricardo komentatu duenare gain, harrituta gaude. Ez dugu lertzen Hernaniko Elkarrekin Podemosek zinegotziak hain tematuta egotea mozio honen testuarekin eta ez onartzea adibidez beraien alderdikideek inguruko bi udaletan, Irun eta Ordizian besteak beste alderdi guztiek adostutako bi testu alternatiboak hemen ez babestea. Hemen gauden alderdi guztiok babesten dugu Laster Estatuko Gobernuak indarrean jarriko duen atzerritarren ezohiko erregularizazio garrantzitsu hau. Beharrezkoa da, baina ez dugu uste hemen izan dugun eta daukagun tirabira honek ezertan lagunduko duenik haren prozesuan eta egoki burutzean. Gure ustez herrian nahasmena bakarrik sortuko da eta penagarria iruditzen zaigu. Arreta gehiago gertuko bi udaletan, esan dudan bezala, adostasun osoa lortu denean gai garrantzitsu honen inguruan. Eta Ricardok esan duen moduan ere, batzar nagusietan, hurrengo asteetan o egunetan lortuko dena ere, pentsatzen dugu. Hortaz, usten dut pixkat ez ados nagoen bertan bera ustearekin, ez? Baina, bestaldetik ere azpimarratu nahi nuke Eusko Jaurlaritzak laguntza eta elkarlana eskaini diola prozesuaren hasieratik Estatuko Gobernuari. Eta esan beharra dugu, adibidez, ministro andereak erantzuna etxigarria izan duela gure ustez. Esanez, ez sartzeko beraien gaietan, eskumena beraiena dela eta kitxo. Eusko Jaurlaritzak ere urtarrilean bertan atzerritarrentzat erabilgarri den informazio horri bat argitaratu du. Eta baita ere, denok dakizue audientzia publikoan dagoela oraintxe aurkeztutako dekretuan testua eta erakunde guztiek, alderdi, elkarte, herritar guztiok daukatela ekarbenak eta alegazioak egiteko aukera. Eusko Jaurlaritza berehala jardun zen horretan. Orduan, testura itzuliz, 6. puntuan adibidez esaten dana, esan beharra daukagu atzerritartasun legeari Estatuko Kongresuari dagokiola ardura. Ez Eusko Jaurlaritzari eta ez da Eusko Legebiltzarrari. Guk alderdi bezala nahiago genuke gure mugen jabe izatea, baina ez gara, Espainia da mugen jabe.
Hortaz, Jaurlaritzak ez dauka zer esanik legea aldatzerakoan, lege hau atzerritarren tasun legearen esan nahi dut, ez da indargabetzerakoan ere. Hortaz, atzerritarren ezoiko erregularizazioan alde gaude, baina mozio zehatz honetan gure alderdi, gure zinegotzi gehienak abstenitu egingo gera. Bale, eskerrik asko. Mikel, ez dakit zuek mozioa aurkeztu izanagatik edo zerbait aipatu nahi zuen. Bestela bigarren ronda bat irikiko dut. Ez daita Bildutik itxaso. Bueno, hasteko esan eskertzen dela gai hau plenora ekartzea, gogoratzen baduzue pleno honek, osoko bilkura honek onartu zuen lege proposamen herrigile horren aldeko mozio bat, eta orduan berriz ere eskerrak ematea, arrazakeriaren kontrako mugimenduari eta pertsona migratuen eskubideen aldekoei. Gu ere ados geunden, beste erakundetan adosten ari delako beste testu bat, eta guk ere hori lehenesten genuen, besteak beste justo Eusko Jaurlaritzari erreferentzia egiten diolako, eta EAJ-ko bozeramaileak aipatu du, ez daukagula eskumenik migrazio gaietan, ez da? Eta justu horrexegatik guk esan nahi genuena zen, migrazio politikak egiteko ere eskumenak nahi ditugula. Horregatik aldarrikatzen dugula burujabetza, baita ere migrazio politikak egin ahal izateko, harrera herria izateko, eta hobe bizitzeko, herri hontan bizi garen guztiek eskubide berak izateko. Beraz, burujabetzaren aldeko aldarrikapen horrekin, eta esan ez baita ere, udal gobernu bezala, eta nire kasuan kulturartekotasun saileko zinegotzi delegatu bezala, saiatuko garela gaiari dagokion garrantzia ematen, eta prozesua ahalik eta gehien errazten abiatzen denean. Eta hori esan da, Elkarrekin Podemosekin adostu dugun bezala gure aldeko bozka. Eskerrik asko itxaso, bozkatzea pasako ga ordun. Ez da Elkarrekin Podemosek proposatutako hasierako mozioa, baizik eta bozeramaile batzordearen ondoren gaur irakurrean testua da bozkatuko deguna, bai? Orduan, irakurri degun testuaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeenak, kontrako bozkak, EAJ-ko zinegotzi baten kontrako bozka, eta abstentzioak, Euskal Sozialistak udal taldeak eta EAJ udal taldeko 4 zinegotzienak. Bai, honekin orduan irakurritako proposamena onartua gelditzen da. Bai. Honekin azken puntura pasako ga, eskari eta galderen puntura, ez dakit badagon eskaera eta galderarik, Elkarrekin Podemos lehenengo Jaione. Bai, labur. El día 13 de este mes se ha publicado, está el proyecto del macroeólico ya publicado en el gobierno vasco, creo que es el de Ikatzgaña. Entonces, hay 2 informes que repercuten al Ayuntamiento de Hernani. Queríamos saber si se va a hacer alguna alegación, si ya se ha estudiado, a qué afecta, hasta qué punto afecta. Queríamos información. Bai, orain dela esan bezala hon batzuk publikatu da, gure zerbitzu tekniko eta juridikoak publikatuan informazio hori buru belarri horrekin nahi dia lanean, eta Hernaniko udalak bai aurkeztuko ditu, behar eta dagokion alegazioak orduan. Ez dakiz zehazki 30 lan eguneko epe bada, epe hori hartuko da, eta epean barruan ere alegazioak behar dituna alegazioak noski egingo dikutu Hernaniko udalak, eta gogorarazi ere, edozein eragile zein herritarrek ere epe horren barruan alegazioak egiteko modua badagola eta informazioa eta udalak ere badula, txostenen bat edo beharko balitz ere, norbaitek eskatuko aldu ere hori erresteko aukera, baina bai, hortan zerbitzu tekniko eta juridikoak hortan ari dira. EAJ-tik, Mikel? Bai, urtarrileko osoko bilkurako gai baten inguruan eskaera bat egin nahi nioke alkate jaunari. Hain zuzen, Garbitanian sartzeko Oiartzungo udalak egin zuen eskaeraren inguruan. Alkate jaunari eskatu nahi nioke osoko bilkuran egiten dituen baieztapenak benetako datuetan oinarritzea. Osoko bilkuran, alkateari adierazi nion ez zuela egia esan Oiartzuneko udalak Garbitanian sartzeko egin zuen eskaeraren inguruan. Gaur baieztatu nahi nuke. Hemen daukat, Oiartzungo alkateak 2025ko abenduak 10ean sinatutako dekretua, non eskatzen duen
Oiartzuneko udala Garbitanian sartzeko nahia. Hortaz, argi dago, ez zela egon gure Oiartzungo alderdiko zinegotzien inolako adostasunik, ez da aldeko boturik, eskaera honekiko ez osoko bilkura baten, ez da batzorde baten ere. Eta ez da egia ere, alkateak bilkuran aurreko osoko bilkuran esan zuena. EAJak Oiartzungo udal gobernuarekin sinatutako akordioan puntu bat hau zela, eta hori publikoki Oiartzungo EAJak adierazi duela. Hauak zan agertzen da. Eta hala esan zen. Hemen daukadan bi alderdiok sinatutako azaroko akordioan, ez da inondik inora Garbitanian sartzea aipatzen. Bestaldetik, esan beharra daukat, aurreko ostegunean otsailak 19 Oiartzunen egindako batzordera gaia eraman zela, zehazki Oiartzungo udala Garbitaniaren kide izateko erabakia eta partizipazioen erosketa, hainbat dokumento teknikoen bermearekin, eta dokumentazio hau aztertu bitartean, gure alderdiko zinegotziak abstenitu egin zirela, batzorde horretan. Eta bihar dute hain zuzen ere Oiartzungo osoko bilkura, non gai hau zerrendan sartu da. Eta bukatzeko ere adierazi nahi genuke, ez dela lehenengo aldia alkateak berdintxo jokatzen duela Hernani burujabe ekimenari, honek ez du zer ikusirik Garbitaniarekin, baina aipatzu nahi nuke, Hernani burujabe ekimenari ustezko Gipuzkoako Foru Aldundiko babes politikoaren inguruan. Eta ziurtatu dezaket babes hori ez dela inolaz ere existitzen. Bueno, bi gai aipatu dituzu, lehenengotik hasiko naiz. Hainitzan albista bilatzen, eta albiste bat bada, Oiartzungo alkate eta hemen ikusten ari naiz, eta EAJko bozeramaileak, nun aipatzen duten, poligonotako hondakinen bilketa eta kudaketa udalak berreskuratu eta optimizatzeko neurriak hartzea. Aipatzen da. Beste kontu bada, EAJ eta Hernaniko EAJ konturatu izana, urteetan eukidun diskurtsoak ez dura zentzurik izan. Eta bere alderdikide batek Garbitanian sartzaren alde egintzula, baino batean aldekotasun hortatik azkeneko mugimendu hauetan abstentzio batera pasatzen dela. Eta hortan zentratzea. Beraz, nik ez nun zuzena ez dan ezer esan, albiste hemen dago, eta Oiartzungo udalak publikatzen duen albiste bat da. Aipatzen du berreskuratzea, eta berreskuratzeko formula desberdinak egon daitezkela. Nolabait ere, berriz ere, aurrekoan esan izuen kontu hortan zentratuko nitzateke, berri on bat izate hortan, bakarrik min egiten dizuelako urteetako diskurtso horrek zentzua galtzen zijoan bezala, galdu dulako, eta EAJko ordezkariak, azkeneko aldian igual ez duela adierazi, baina hementxe dago Oiartzungo udalak kanal ofizialetatik ateratako, eta horri egiten diot nik referentzia. Gero nahi dezu, eta hori bai ez dizut onartuko Mikel, esatean nik hemen gauzak esan izan ditutenean ez diala zuzenak, akatsak izan ditzazket inundik inoa, baina benetazkoak ez dian kontuak ez ditutela esaten. Hernani Burujaberen baitan dauden proiektuek jaso dute Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntza. Jaso dute eta memoria ariketa bat egingo dugu ere, ikusteko inkoherentzia EAJak izan ditunak ere. Proiektu bat bada, transformazio gunearen proiektua bada, nun kritikak hankazgora jarri nahi izan zen, eta Aldundiaren eta Lanbideren diru-laguntza jaso eta orduko bozeramaileak inaugurazioan egontzean, bai, Euskal Sozialistak alderdi taldekoak eta EAJ taldekoak. Berriz ere konprobatzen dalako, diskurso bat erabiltzen dezuela, eta praktikan zuen diskurso askok ez dutela koherentziarik, ez dutela. Eta gero horri buelta mateak kosta egiten zaielako. Eta gehi esango izut, ez diazu esango neri egiak edo gezurrak ez dezu aipatu, ez daita aipatu ere egin dezun, zuzenak ez dian kontuak esaten ditudanik, EAJ danean hori egiten dunean.
EAJ danean bere adierazpenetan aipatzen ditunean, azken adierazpenetan 2025ko aurrekontuen konpromisoak ez gala betetzen ari, hori bai gezurra danean. Eta hori zuek gezurra esaten aizeatenean. Hortaz, esango dizuet, min egiten dizue Garbitaniak eredu publiko, jasangarri eta eredugarri bat izateak? Bai, zorionez martxan dago eta emaitza osonak ematen ditu, baitare. Ez dakit zerbait aipatzeko badagon. Vale. Ricardo, bai, Euskal Sozialistak taldetik, Ricardo. Bai, y no es por alusiones, aunque me hayas aludido, que no sé a qué venía, porque tu discusión era con el PNV, pero bueno, has aludido al portavoz del Partido Socialista, que en este caso soy yo. Lehenengo puntuarekiko gauza bat da zan. Ikatz gaineko parke eolikoari buruz, txostenak egingo dirala, edo alegazioak jarriko diala. Ez dakit horren, oantxe bertan ez dakizkit horren prozesua nola dan, ez dakit batzorde batetikan pasa behar dien alegazioiek, edo baita ere plenotikan, suposatzen dut ezetz, ze EPI begiratuta, segurenik ez ditugu denborarik izango aurrez aurretikan jakiteko eta aztertzeko, baino eskatuko nuke, bai, hori jorratzea beste alderdiekin, ez dakit batzorde batean, edo melin bitartez, edo ez dakit nola, baino bintzat jorratzea txosten hori, edo bintzat alegazioak jakitearen gainean izateko, batit bat. Bai, nik buruz hain naiz eta nik uste beste erakundei dagozkien proiektuen alegazioak plenotik ez dutela zertan pasa, plenotik pasatzen ditugula, gure herrin daudenak eta guri egiten dizkiguten alegazioak, hoien erantzunak. Baina noski, alegazioak ditugunean, pasako ditugu batzordera, ikusteko zeintzuk dian, eta teknikariek eta juridikoak zein ikusi duten alegatu daitezken puntuak zeintzuk dian. Bai, pasako ditugu. Besterik ez balin bada, honekin bukatutzat emango dugu otsaileko plenoa eta martxoan egongo berriz.